Arratsalde on eta ongi etorri. Ni naiz Donostia Zutan elkarteko partaide bat eta tokatu zait moderatzaile lana egitea. Sarrerako bi hitz esango ditut eta gero aurkeztuko ditut hemen mailan nerekin batera daudenak. Bueno, galdera lehenengoa norbaitek egin dezakena da zergatik hauek eta zergatik ez beste batzuek. Bueno, hauek, hemen mailan dauden hauek, euskaldunak izateaz gain, egin dituzten historiak eta istorioak, izan dira herri honetako biztanleak protagonista hartuta. Beraiek sujetoa hartu dute Euskal Herriko jendea. Bai batak, bai besteak eta bai besteak. Hemen dauden laurek. Ez dituzte kontatu, ez dakiniz gu da eta ez dakiz zer, baizik kontatu dituzte hemen herritarrek jasan dutena. Esan bezala, batzuek historia egin dute eta beste batzuek istorioak kontatu dituzte. Donostian gertatu zena, orain 200 urte, erailketa bat izan zen. Beste izenik ez du, gertatu zenak erailketaren izena du. Eta klase sozial baxukoak zirela esan da justifikatzeak ez du balio, ez duen balio bezala, gaur egun, alboko kalteak direla eta justifikatzea, gaurko gerretan gertatzen den bezala, zibilen heriotza eraginez. Horrek ez du inolako justifikaziorik. Gure elkartearen helburuetako bat horixe da, gizarte zibilaren aurkako, egon diren sarraski guztiak, eta egoten ari direnak salatzea, eta esatea ez dugula onartuko gehiago horrelakorik ez hemen eta ez munduko beste inongo partetan. Gu 2 urte pasako ibilbidea daramagu elkarte moduan, gauza asko egin ditugu, hasieratik abiatu ginen ikuspegi horretatik, alegia herritarrek jasan zutena salatzetik, sujetoa herritarrak zirela hartuta, eta 2 urte eta gero jarraitzen dugu ikuspuntu berarekin. Pentsatzen dugu 2 urte hauetan, eta batez ere azken urte honetan, eman dela aldaketa desentea jendearen artean, orain dela 2 urte geunden egoeratik gaur egun gauden egoerara aldaketa desentea egon dela, eta jendeak gero eta informazio gehiago duela orduan gertatu zenaz. Efemeria hau dela eta leku askotan hartu dugu parte, badakizue hitzaldi asko eta izan direla, denetan hartu dugu parte eta denetara irikita egon gera. Eta irikita gaude, edozeinekin hitz egiteko. Gero amaieran esango dut, baina hau bukatzen denean, hemen Portaleta zen, urpekariaren estatua dagoen horretan, iaz egin genuen bezala eta orain 2 urte egin genuen bezala, Kresala koruak kantatu egingo du. Kantatuko ditu garai hartako bertsoak eta baita orain 100 urteko ereserkia, Donostiako ereserki zaharra ere. Beraz, bukatzen denean, gonbidatuta zaudete ara joateko. Eta orain besterik gabe ekingo naiz hemen aurkezten mailan zein dauden. Barkatu. Kainonetan, erru bat izan da. Hemen dauzkagu, hor eskubitik hasita, Jose Antonio Azpiazu, berak idatzi du beste liburu askoren artean, Kronikaz Donostiarraz. Gazteleraz badago ere, euskaraz oso ondo hitz egiten du. Lehen esan dudan bezala, dago ikusita historia guztiak, kronika guztiak daude, ordungo bizi ziren personetan eta haiek gertatutako gauzetan oinarrituta. Eta ordun berak hitz egingo du, baina bera baino lehenagotik hitz egingo du ondoren dagoen Jose Agustin Arrietak. Jose Agustin Arrietak orain dela urte desente idatzi zuen liburu hau. Literaturako liburua da. Eta liburu honetan
atal bat dago garai hartako kontakizunen inguruan. Eta berak hori azalduko du. Gainera, kontuan izan, bera abuztuaren 31an jaiotakoa dela. Liburu hau da, 31 Kainoneta, eta hau idatzi du Aitziber, nire ondoan dagoen, eskubian dagoen Aitziber Etxeberriak. Bai? Ez dakiz, emagarren argitalpena den hau, gero gaztelerazko bertsioa ere badu, eta novela bada, eta novela oso polita da. Eta novela horretan kontatzen dira berdin garaiatako kontuak, eta hor ere protagonistak sujetuak dira herritarrak, gainera emakumeak, biak. Eta nire ezkerrean dagoena, ezautuko duzu, ez du aurkezpen handiri behar, gai honetan gehien idatzi duenetako izango da, Iñaki Gaina dago, eta berak idatzi zuen liburu hau, Donostia 1813, ensaio bada, ensaio bat, uste dut horrela definitu daitekela, eta orain dela gutxi liburuxka hau idatzi du euskeraz, bai? Hau da, Donostia 1813, txikizio baten kronika laburra. Bueno, beste gabe, bakoitzari emango diegu 10 minutu hitz egiteko, eta hasiko da, Jose Agustin Arrieta, hitz egiten, liburu honen egilea. Orduan, zuri ematen dizut hitza. Zarrena naizelako, noski. Novela batek puntuz irabazi behar omen du, zera, irakurlearen arreta, interesa, atxikimendua, eta ipuin batek berriz kaos. Hala zioen, ofizioan eta honen berri oso ondo zekien batek. Julio Cortázar, argentinoak. Argentinak behar bada eman duen fenomenorik haundienak, Maradonaz aparte, ze gauzak dian bezala literatura oso importantea da, eta oso ederra da, baina gure erlijioa futbola da, denok dakigunez. Bueno, nik idatzi, orain dela, ia 20 urte idatzi nuen Ekaitz izeneko iskribu honek, iskribu hau, ez novela eta ez ipuina. Novela izateko laburregia da, eta ipuina izateko behar bada nahasi egia. Baina, espero dut, hemen irakurriko izkizuedan pasarteak irakurrita, ez zaituzte dala kao utziko asperraren asperrez. Orduan, hoxe egingo dut. Laburtu pixka bat, orduan idatzen nuena, ikusiko duzuenez, erabat ardaztuta dago, 1813ko gure hiriaren suntxiketa egun hartan. Eta laburtu egin behar dut pixka bat, ze hasiera eta hola, eta protagonista Ekaitz Anabitarte Andonegi izeneko fikziozko mutil bada, 19 urteko mutila, eta ikazkalean, ikazkaleko bere etxean, estudiatzen ari da, 1983ko demagun abuztuaren 31 da, irailaren ez dakit 3 edo 5 azterketak ditu, ekainean suspenditutako 2 asignaturena, eta antxeari da estudiatzen edo estudiatu nahian, baina estudiatzeko bateri gogorik ez, eta Luis Murugarrenen liburua, iritsi zaio eskuetara, San Sebastián, nola da, saqueada por los portugueses y por los británicos edo, eta hori irakurtzen ari da. Eta, tarteka, ateatzen da balkoira, behiratzen du kalean dagoen ambientea, neska polit bat begiz jotzen du, baina behantxe dago, eta bere apunteak eta bere asignaturak estudiatu beharrean, liburua irakurtzen hasten da, eta liburua irakurtzen, eta amets egiten du, pelikula bat egin beharko litzakeela horrekin, eta horrelako amets giro horretan, lokartuta gelditzen da. Eta peta batzuk ere erretzen ditu, eta hor zer gertatzen da, ointxe pixka bat, parte bat behintzat irakorreko dizuet.
Bai, tartean, hauxe dio, ez da, pelikula bat egin beharko litzateke historia honen inguruan, pentsatu zuen Ekaitzek, liburua zabalik, oazalaren gainean, utzi eta berriro ohean luze etzenik. Pelikula bat dastatu zuen ametsa, bi besoak garondoan gurutzaturik, kuxin burukoaren gainean, begiak zabal-zabal, sabaira begira, eta bere burua ikusi zuen Victorio Eugeniako agertokian, urrezko maskorra eskuan jende guztia zutik, txaloka, bibaka, braboka, goraka, eta bera, Ekaitzana bitartean donegi, emozioari eutsi ezinik, mila esker, soil xume bat besterik ezin totelkatuz, mikrofonoaren aurrean, eta nonbaitetiko irrati esatariaren hitzak estereoan bezala bere burmuinean barruan durundiatuz. Jaun Andreok, benetan zirraragarria da bizitzen ari garen une hau. Donostiako zinemaldiak bere historia luzean barrena inoiz ezagutu duen unerik unkigarriena dutarik gabe. Eta amatxoren laguna den telebistako aurkezle zauri edurne edo musu ematen berari, antxe, malkoak begietan eta berak orduan, mesedez ama, mesedez aita, igo zaitezte agertokira, esango zuen, eta ama eta aita antxe bere aldamenean, albo banatara, aitak lepotik eta amak besotik helduta, eta aitaren zintzur sagarra gora eta behera emozioak gainez egiteko zorian aita ere, eta amaren begirada distiratsua, arrotasunez betea, pozez zoratzen, eta berari belarrira xuxurlaka, zergatik pasarazten didazu onelako estuasuna maitia, akabo nire rimelak negarrez hasten baldimanez txotxolo, eta irribarreak, eta jendearen txaloak, eta esateariaren hitzak berriro izan ere, zer izan daiteke zinemaldiarentzat eta Donostiarentzat, Gipuzkoarentzat, eta Euskal Herri osoarentzat, oregarriagorik, unkigarriagorik, bertako herriko seme batek gure trofeorik preziatuena irabaztea baino. Jaun Andreok, Ekaitzana bitartean donegi, ikazkaleko Donostiarra Euskal Zinemaren promesa baino areago, emaitza heldu eta mardula dugun Ekaitzana bitartean donegi berau dugu aurten gurezko maskorraren irabazle. Hain zuzen ere, bere ikazkale maitearen izena daraman obra zoragarriarekin. Donostiako herriari, erresumeari, inoiz egin zaioan omenaldiri, eta lo gelditzen da modela, eta, bueno, besteak beste, esnatzen denean, zarata batek esnatzen du. Zarata batek. Salto egiten ditu dola, pasarte batzuk. Eta, zeote zen hori ez da. Orduan txekin zion, bere iratzarraldiaren zergati ez ezagunari galdezka. Zer izana ote zen zarata hura? Esan beharrik ez, berez. Donostiako parte zarrean bizi izanik, ohitua zegoen kaletik zetuzken zarata mota guztietara. Kantu, oiu, berbaro, rap, rock, danbor, tiro, rock, triki-trike, pote, txakurraz garai batean, espainoles, hain aspaldi ere ez, tiro, estanda, Bob Dylanak kale kantoietan, harmonikak, rock, kepote, tiro, gitarrak, txirulariak ere baitarteka, kepote, rap, pop, danbor, rock, trikiti, kepote, top musik top, eta hamaika taberna lokartu, igande goizeroko txistularien Diana Ainubeek, kristal plastikozko basokinak kriskras zapaltzerakoan, eta txirri-txarra txarangak ostera berriz eguerdiz, nekaezinak, zizkolatsuak, folk musik trop, oitu da negro mainanatu familia berrikiagotan, iluna barrez, kepoteko ete, rodamentu, goma pilot, oe, urtean bibider, erreala, atleti, rap, rock, danbor, triki, rock, armatiropun. Parte zarreko beste dozein biztanle bezala, oitu beharko. Bere bizitzako 19 urteetan, uraxe izan zuen astebururoko sehaska kanta. Horregatik etzen apenas kantitu iratzarri berria zuten soinu haren kariaz, jatorriaz, zergatiaz edo zertarakoaz, gainera, bere ala oroitu zenez, gaura, naiz eta igande gaua izan, eta beraz normalean lasaixeagoa beharko zukeen, abuztuaren 31 irailaren batera bitartekoa zen, hain justu. Giro iderrik izango zen, bere ikazkalean ere bai, baina batez ere aldameneko 31an, Trinidadean, San Jeronimon eta Enparauetan. Dena den, petardo moduko haien estanda baino bitxiagoa iruditu zitzaion, ongi harrapatuzkeo, pentsatu zuen pasilloan barrena balkoia bidean zijoala, sumatzen zen beste harako arrabots, sorgor eta etengabe hura. Zarata ez oso zorrotz, baina bai zartakari hura.
zerote zen. Eta argitasun hura, leihoan barrena, patio aldetik, gela barruraino sartzen ere ikusi berri zuena. Edozein argi joko, edozein berbera muntaia, pentsatu zuen, naiz eta hori ere egia, Plaza Konstigo tabernetako terrazak beste aldera begiragon, eta ez hain zuzen bere etxeko patio aldera, baina dena dela, Salan barrena balkoira iriste hartzegoela ordea, zergatiaren zergatia ziplo aurkeztu zitzaion begien biztan. Baita adimenaren erdian argi egin ere, egiaztapen hura etzegoen batez usatzerik, benetakoari irudipen huts irudiaraziz, balkoia zabaldu zuen. Sua, garrasiak, sua, tiroak, sua non nahi, inguruko eta bertako etxe guztietan. Peta zistrin batzuek honen besterainoko aluzinea eragin dezaketerik ere, izan zen ekaitzen lehendabiziko pentsamentua, erdi irribarre batez, aurrez aurreko etxe kiskaltzearretik aurpegiraino zetorkion sulamaren bafada itogarriari aurre eginez. Eztulka hasi zen ordea, benetan eztulka, eta txinpar batek benetan errezion ezkerbesoko larmintza, eta goritasun gorri hark benetan sumindu eta negartarazi zizkion begiak. Atzera egin zuen, balkoia braust itxita. 088 telefono zenbakia, etorri zitzaion gogora, aurrera, orain dela 20 urtekoa, Erkiman ere, pentsatu zuen bere artean, zipaioi deitu beharra ere laguntza eske, aita, ama, sua, oio egin zuen, behin birritan salan telefonorik ez, amak aldatuko zuen tokiz, ama, aita, esnatu, sua data, pasilloan ere telefonorik ez, ze kristo. Gurasoen gelako atea ukabilkatu zuen, aita, ama, korri, azkar, inor gerantzutez, beno, ikaitz, lasai adi, ametsetan nahi aiz, eta bere alaxe esnatuko aiz. Hori duk dena, lasai. Pasilloko paretaren kontra bermatu zuen burua, beso baten gainean eta begiak itxi. Izerditan beroaren beroz, arnasastuka eta etobeharraren beharraz eztulka egin zion berriro. Garrasiak hurbilagoa ditu zituen orduan, beko eskailera burutik edo eskalatzetik urrutien zela. Garrasiak eta oiuak eta barrialgarak eta... Baina ez du posible, ez du posible. Gurasoen gelara berrairo, ateura etzen betikoa. Askoz ere pisuagoa, lodiagoa, zakarragoa zenura eta maratileura non ta amak aldatu berria etzuen. Ama, aita, lo altzaudete ala, galdetu zuen, pareta aldean aztamuka, argiaren etengailuaren bila alferrik. Dunbullo bat ikusi zuen lurrean etzan da kalerako lehiotik gero eta hurbilago, gero eta kiskalgarriago ageri zen zutearen argitan. Otzikara sentitu zuen ala ere. Gizon bat zen, dunbullura, gizon bat odol putzu baten erdian ahoa zabalik, begiak zabalik, gizon hil bat. Ama, hoxe lehendabizi begiratu eta ziurtatu nahi izan zuena. Ez, amaren arrastorik ez. Makurtu zen bere honetan hilik zetzanaren gana, baina ez ura etzen aita, beste tipo bazen. Oso arraro jantzita, azpantar txuriekin, txupa moduko txaleko edo zer batekin, patilla luzeekin, baina zer da, baina erotunean lauk edo, ze kristo. Zablasteko bana jozien bere bi masailei. Ez nadi, ekaitz, ez nadi, nahikoa duk aurkoz broma. Kaleko atea kolpatzen ari ziren ordea, eta arestiko oiuak, eta arestiko barrealgarak, eta arestiko mozkorkanta beraren lelo lakarra dozena bat, eztarritatik jalkia, eta bota urratzen durundiak eskaileretan gora. Baina zer da, eslinderren lista edo zer okeria petral mota dau gero, pentsatu zuen. Agian txiste desgaraitar batek aztikeria eura hiena dezakeelakoa, baina ahots arrotz haiek antxe, gero eta hurbiltzenago. But where are you going? We have been through this house before. Passez-vous, monsieur le Portugais, tirez les premières. Muito obrigados, urgente mongelis. But we don't get any interest. Pasilloraino sartuak ziren jadanik baina. Eta bera, gela arrotz hartan. Gurasoena etzen gurasoen gela hartan. Lehioa zabalik. Liburua zoroitu zen. Gau hartan bizirik irauteko bi modu omentzaten bakarrik. Teilatura igo edo komuneko zuloan sartu. Azkar. Eskerrak azkeneko bisuan bizi ziren. Lehiotik gora, teilatu egaleraino, aretsi heldu, ertzeko teila batek utxegin ordea, eta ia, lagundu mesedez, lagundu, erregutu zuen ekaitzek erdi xuxurlaka.
telatu aldera burua nola ala altxatuz, oinak airean, oinarria galduta, gorputz osoari eskuen heldulekua txikiari ezbesteri esker eutxiz. Baina ezin izango zuen horrela luzaroan iraun. Hori bazekien, zenak batez ere, baina baita ehundaka pelikulak ere ala erakutsita. Hene norbait izango altzen angoia, hene herritarren bat, etxekoren bat, ama bera agian, lagundu, beko soldadu sarraskitzaile haiek ezentzuteko moduan, baina lagundu mesedez. Lau telatu gainean, absurdoa zen. Hobe bere burua erortzen ustea. Oean esnatuko aizekaiz, hau ametsa duk. Ilargia erdian, sustoa eta kitxo. Baina atzamar minberatuak, dardartzen hasiak, atxikiari usteko zorian eta izardi emateura, hotzikara ura benetakoa. Hau benetakoa duk. Larritasun hau benetakoa duk. Inurrategian nahiago goratu zitzaizkion lotxaren izotz paretari itxatxiak. Baina niez nauk eskalazailea, beha jo behar diat. Eta zu goruntz begira lagundu bi itzal antxe hurbil. Beso banatatik heldu zioten bi emakume haiek eta goraino igotzen lagundu. Kostata badare. Mila esker, telatu gainean zutitu zenean ez dago zeri, bi neskatxa ziren. Izubi begiz, baina esperantza zantzuz ere, begira zegozkionak, mela eginda eta hotzez dardarka, euriari baitzuen zirrizarra, euriari esker, klaro, horrexegatik etzen Donostia osoa erabat kiskali gau hartan, pentsatu zuen une batez. Zeintzerazu, galdetu zion batak, nola dezu grazia, besteak, hene, bai politia direla, biak ere, zarrastatu zen ekaitz bere artean. Aieteko bat gainera, hene, iguala zenta. Diferente jantzita, baina berdina, ark, hile motxa, mototx nimino bat sorbaldaraino zintzirik zuela, eta honek hile luzea berez, baina euritan txirriatuare bazeukanez, bekoki belarri garondora erabat itxatxia, baina itxura berbera zen. Eta antza ezin ikaragarriagoa. Birra basoa eskuan edukitzea falta zitzaion hori bagarrik arratsalde hartako neska ura bera izateko. Birra basoa eta noski alaiagotasuna honako erabat izutua baizegoen ez ura bezala. Barre irribarrezka eta rastafari memeloarekin txantxaka. Balkoitik ezin izan zienaren begiei behar bezala erreparatu, baina orain beren aurrean zituenak, baino ederragoak ez ziren izango eta, saltatu ingo du pixka bat, bi neska horiekin nola zeratzen, eta azkenian, han tximinian edo telatu gainean edo alako bilerako eskor bat edo egiten, eta nola irten daiteken, eta ekaitzi ogorritzen zaio, honena dela, hildako soldaduen mozorroa jantzita eta gero handik ateratzea, Donostiatik ateratzea, Lehorreko atetik aiete aldera eta horrela. Eta, hor hasten dira elkarrizketa horietan, aizue baina esan zeien, esaltzen eta konturatzen, hemen arriskuak ikaragarrian gaudela, edo zaudetela, hobeto esan da, zuek batez ere, Donostiatik irten beharra dago, ederra mutilonen ateraldia, batek. Berorrek bidia liberen undaguan erakutsiko baligu agilean, beste batek. Gure Fernando errege maitiaren tropa gloriosuetako galaia zalako hangu, eta begira, mutilko eskor pantas josua besteik ezten. Hirugarren batek, edadean aurreratu xamartuak. Hoxe da la pantasi josua, eta lainez osua gainera, baina nola egon zaitezkete hemen besoak antxumaturik, berriketan ezer egin gabe, aizute eta ezote dugu izango gure galai hau prantzesa, errepatu aldi jozuen nola hitz egiten duen, ez du prantzesa euskaldunak bezala hitz egiten. Ijaki, Mari Sargenta horrek, ire nobilori piarrez edo hortxe goian egongo den bai, gazteluan sartuta bere nobila hemen defenditu beharrian. Zeinek esan behartzigun guri, prantzesen anparuan egotia deseiatuko gendunik. Ateratzen dira hortikan, ikazkalea zeharkatu. Narrika izkinaraino iritsi, 3 elkarrekin.
kapeluak, bai, berehalaxe aurkitu zituzten, baita ofizialen baten kapa bat ere. Neskabilak, oraindik zutan ez zeuden etxen ondo-ondotik, mutila pixka bat kale erdirago, balantzaka, ordia baili joan itxura eginez. Andre Pantxikaren okindegi paretik pasazirenean planto, hango soldadu tropelak, hango garasiak. San Bizente kaleraino jarraitua izan zuten, hala ere, nola edo hala. Larrañaga txokolateroa ikusi zuten lurrean hilda. Baita bikendi praktikantea ere parrokian atejoka, berak zaindutako prisionero ingeles eta portugesek lagunduko ziotelakoan. Andrea hil ziotela, zioen garasika, eta orain alaba bortxatu nahi zutela, ama hilaren ohe berean. San Juan kalera egin zuten iskin, baina han berriro gelditu behar, ingeles talde handi bat ikusi baitzuten beraiek zeuden aldera hurbiltzen. Zuzi moduko bina zekartzaten soldadu guztiak eskubanatan, fusila bizkarean tertziatua eta banan-banan etxe guztietako sotoetan sartzen ari ziren, beste kale muturrekoetan eskutatu ziren gehientsuenak. Talde hartako batzuek ordea aurrera segitu zuten, 3 gazten pareraino iritsiz, San Bizente atzetik Trinidade kalerainoko asmotan nonbait, baina ordurako 3 San Bizente San Juan iskinako paretaren kontra zeuden eserita, ekaitzek bere ingeles ofizialaren kaparekin neskabilen gorpuz txikiak tapatzen zituela. 3 aldiz egin zien oiu pasaeran. Urra, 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 mozkorra hotzaz, baita zuemaile haietako norbaiteko jartzun du ere, urra. Kalea utxik geratu zen une uraxe aprobetsatu zuten. Orain, guazen Juanixe, guazen begieder, bere txaraino korrika. Jakak, kasakak, kapak, kapeluak, zizpapare bat, sableren bat edo beste ere bai, azkan asko bildu zituzten denak. Pasatu nago, ez? Bueno, bai. A ber, bai, hola, zehatzen du. Eta, bueno, azkenian, bukaera bezala edo, hauxe irakorriko ez. Ana Juanixek dragoi frantses baten kapelu lumaduna buruan eta kapa gorria baitzera mazoinean. Zer dio, zein biet? Egon pixkat, nik itzein gode beraregin, dio, ekaitzek. Soldiers, ai nire ingles kaskarra, ai orain dela 2 urteko nire uda ikastaroa Cambridgeen, hemendik ia 200 urte barru, zerbaiterako baliako aldit. Keep free the way, I have to bring the prisoner to the headquarter. Ez du balio izan. Dene giratu dute buruan nire gana, denak hasi zaizkigu hurbiltzen, inguratzen. Korri, neska, korri, guazen hemendik. Ana Juanixek estropoz egin du ordea, lagundu diot nola edo ala altxatzen, korri katxalin, korri, begieder. Atzetik ditugu, bertan ditugu, soto batetik, iskanbilak erakarrita beste soldado batzuek irten dute kalera, iesbidea moztu digute, Ana Juanixeri eta Biloi, borroka egin dut, sablearekin baten bati egin dio zauriren bat, baina ez dakit sablea manejatzen, zizpa luzea kargatu haute, ez dakit makilak izadara bilt, eta ozta dut astirik, kulata ukaldi alinmalea garondoan santitu, lurrera brauster hori eta konortea galdu baino lehen, Ana Juanixe ere harrapatu dutela ohartzeko. A girl, she's a girl. Horren beste ulertzeraino bedaren iriste naiz. Hemendik ia 200 urte barru, Cambridgeen egingo dudan ikastaro trinkoari esker. Horixe nire azken aurrekoaren aurreko pentsamentua, konortea zeharo galdu baino lehen, eta azkenaren aurrekoa berriz etzi, irailaren 3 daukadala termodinamika, eta ostiralean irailak 5 resistentzia de materiales. Eta azkenaren azkena, Ana Juanixeri zer egingo diotenaren segurantziaren asampa beltza, itomen gorria, nire burmuinean barrena barraiatzen ari, atsekabe ezinduaren ozeano mingotsa. Hemen bukatzen dut, baina ez da hemen bukatzen. Horai beste gauza bat. Otairu orrialde ditu ekain
ipuin edo historio horrek, eta ikusten duzue, orain dela 20 urte idatzita dagoela. Beraz, orain dela 20 urte ere, hemen gertatu zen sarraskia salatzen duten iskribuak, edo, bueno, literatura badago. Eta hori da, Jose Agustinek azaldu diguna. Ba, bueno, galderak eta lehen dizuet esan, galderak eta utziko ditugu azkenerako. Eta orain urrengoa, hemen liburu hauek noiz argitaratu ziren kontuan hartuta, ba, Aitziber Etxeberriari tokatuko zaio, bai? Eta orduan berari emango diogu hitza. Bueno, arratsaldeon, danoi, nik pixka kontatuko izuet, ba, zer bultzatu ninun novela hau idaztea, eta pixka zertan oinarritzean. Egia esan, hasiera batean nenun pentsatzen Donostiko erreketai buruz idaztia, kasualidade hutsa izan zala esango nuke. Oain dela urte batzuk, notizitan irakurri nun, Gasteiz inguruan, Arkaute inguruan, Napoleonen soldaduan ezur batzuk eta bilatu zituela, eta horrek harritu ninun, nire atentzioa piztu zuen. Eta orduan, hasi nintzen pixkat, dokumentatzen 1813an gertatu zanei buruz, eta 1813 jartzian, da gerra jartzian, segituan Gasteizetikan Donostira pasan izan. Ni zarauztarra naiz, eta egitea zen ez jakintasunak eta jakiminak bultzatu da idatzi nula esan berdet azken batian. Nik egitea zen Donostiko erreketai buruz da enakin gauza hondikan, banakin abuztuak 31an hemen kalian argiak eta itzaltze ziala, eta omenaldi txiki bat itezala, eta hortaz aparte geho, danborra dakin, da banakin hemen soldadu frantzesak eta inglesak eta ontziala, baina egitea zen enakin zein izan zen Donosti jantzeona, zeinek intzun erazua, eta pixkat dokumentatzen hasi nintzen. Eta dokumentatzen hasi nintzanen, dokumentazio asko topatu nun, eta egitea zen, erakarri ninun, alde batetik garai hartako Donostiak, hiri jabeak, ikuspuntu erromantiko batetik ganeo, polita da, nahi San Michel mendiago aztezin, gotortutako hiri bazan, geho baitara inguruan baserri asko zauen, ikuste zen, hirian bizitzezan, hiritarraz aparte, komertzi juaz da bizitzezan jendiaz aparte, baserri asko zauela, eta baserritarrak etortzeziela Donostira, neskamen bezala, morroi bezala, tratuakin, hemen saltzea, eta horrek, novela idazteko orduan, pertsonai ez da erakargarriako sortzeko aukera ematezin. Eta geho, egitea zen, harritu ninun, hemen gertatu zana, ez? Azken finean, hori gertatu zen, zetilua, blokeua, herritarrak zema sufritu zuen, abuztuan 31an, dano dakigun bezala, tropaliatuak eta sartu zian, eta izugarrizko trizkantza eta sarrazki jaintzuen, nik adibes, enakin hainbesteko trizkantza intzuen ikan, o geho hainbeste bortxaketa eta erailketa ontzianik, enakin ez dara Donostiak gehoitxita ontzala eta irailak 8 arte, hemen hiri jasutan egontzala, frantzesak errenditu zian arte, eta egitea zen histori kruela irutu zitzaten, oso kruela, eta benetan harritu ninun, hain gertukua izan da, enakila ezer, histori horri buruz, eta enakila zer gertatu zen. Eta, pixkat, faktore guzti hori kontutan hartuta, horrek bultzatu ninun, novela hau idaztea. Geho bestaldetik baitare, erakargarria zen niretzako bentsat, Napoleonen tropak hemen zauela, ez? Eta, Napoleon pixkata aztertzen azte baldin mazea, Napoleonek intzitun gauzak izugarriak izan zian, baina nahi arreta berezia eman zina zen, Napoleonen soldauak distantzi izugarriak oinez ite zituela, ez zauela guain bezala, ez zauen abioiak, barkuak eta zauen, baina distantzi oso luzia, kilometruak eta kilometruak, oinez ite zituen
etzian denak voluntarioak, etzian batzuk kartzelan entzian, da handikan ateatzeko geho soldadu sartu zian, eta irutu zitzaiten, pertsonai bat izan zitekeela baita ere Napoleonen soldadu hori, o bentsat hemen Donostiarraz aparte, beste ikuspuntua ikusteko ere, elitzakela gaizki hongo. Eta, nik azkenen ninuna zan, nartu nituen bi emakume, kasu hontan, Graziana eta Beatriz, diala Donostiarrak, baina irilan barruan 14 badia, eta Donostian irilan bizi berrian, irizkanpo bizitzeia, Uliako baserri batian, Beatriz ama alarguna da, eta bere senarra garai batian, Getariko diputazioan parte hartu zuen, baita ere dokumentatzen da honitzanean, 1813 pixkatatzea junda, segituan topoinun konbentzio gerrakin. Eta pixkatatze osio junda, Frantziar iraultzakin. Orduan, izan zan garai bat, oso konbulsua, hiritarrak eta gerra asko eta sufrimendu asko pasatu berri izan duzituen, eta orduan, hori dana modu errez baten osartzeko, adibidez, bai nahi nula jarri konbentzio gerra hori aitatu nahi nun, eta orduan horretako Beatrizen senarra pertsonai hori izan zen diputazioan, Getariko diputazioan parte hartu zuna. Eta, novela pixkat antolatzeko moduan irilai behaire garrantzi bat eman nahi izan du nion, eta orduan bi zati bere iztu dazka novelak. Aurrena da pertsonajean da traman da pixkat aurkezpena, eta hori aurreneko zatila da, eta gero bigarren zatilan gertatzailea Donostia setiatuta da honen, eta orduan pertsonai guztiak irilan barruan daue, eta orduan horrekin pixkat Donostia irilai behaire bere lekua eman izan du nahi nion. Eta, gero nire beste kezka bazan, datu historiko batzuk eta jarri nahi nitula, baina nula izan nahi oso astuna. Eta orduan, dago beste pertsonai bat, dala Napoleonen espioi bat, eta horrek kartak idazteizkio Napoleonei, esplikatuaz hemen egoera nola da hon, eta hori aprobetxatu nun, pixkat datu historikoak o kronologia bat pixka jarraitzeko. Eta, azken finen hori nire novelan pertsonai nagusia dia hori izan dizkizuten Beatriz eta Graziana, eta ego François dela Napoleonen soldadu bat, eta gero dago baita ere espioi bat, eta lau pertsonai horien arten, justu novela dago zentratuta Donostiko setilo, erreketa eta triskantzan. Hori izango litzake gutxi gora bera. Ondo, liburu hau 2007an argitaratuta, eta sari bat, opera prima saria jaso zuen, eta gero gaztelaniaz ere argitaratuta badago beste bat, ezta? Ikusten duzu, novela oso polita da. Jarraituko dugu, eta naiz eta orain Iñaki ditu gau, Jose Antonio, azpiazu, zuri emango dizut hitza, zuk hitz egin dezazun, zure aportazioari buruz, zuk egin duzun lanari buruz. Arratsaldeon. Orain ohartuko zerate, literatura eta historiak ez dela berdinak, plano desberdinan daudela. Historia behar bada aspergarriagoa delako, behar bada geuk geuronek ere aspergarria egiten dugulako, ez berez historia aspergarria delako, bai. Ni puntu bat hartu dut, puntu bat eskatu ziaten, eta hau izan da. 1813 Sarraskia eta Donostiar merkatariak. Donostia, bere historian zehar, zerbait izan baldin bada, merkatari herria izan da. Arrantza eta balea mundua, Donostiarren artean hain garrantzitsua izanik, merkataritza bideratuta zegoen.
Hiriaren barruko eta kanpoko mugen defentsa bere segurtasuna bermatzeko pentsatua zegoen, hau da merkatarien nolabait segurtasuna. Babes horri esker merkataritza, arrantza, balea mundua, itsas garraioa eta bar indartu ziren. Zer esanik ez, Ameriketako harremanak, Konpainia de Caracas adibide, merkataritza alorrean jorratutako ondorioak bikainak izan ziren. 1813ko Donostia, hein handi batean, harresien muga barruan mugitzen zen. Bere baliabideak, esan bezala, itsasoa eta merkataritza ziren. Inguruko baserrietan, ekoiztutako janariak ez ziren inola ere Donostiarren barruko merkatua asetzeko gai. Jakina, baserri gehienak, hiri barruan bizi ziren merkatarienak ziren. Hau horrela izanik, 1813 inguruko egoera eta orduan gertatutakoa ezin da ulertu merkatarien egoera eta pentsamoldea kontuan hartu gabe. Ezpairi gabe Donostian burgesiak agintzen zuen eta garai hartan hori zen ohizkoa. Ezin dugu gaurko pentsamoldeak erabili adibide bezala, orain 200 urteko egoera eta jokaerak epaitzeko. Denak uste zuten gauzak horrela izan behar zirela, eta kitxo. Aliatuak hiribildura hurbiltzerakoan, arriskuaz hobeto ohartu zirenak, noski nagusitxo hoiek izan ziren, eta bi erabaki mota hartu zituzten. Gehienak inguruko baserri eta herrietara egin zuten. Baserrietara berenak zirelako eta nolabait baserri bizi zirenak behartuta zeudelako bere nagusiak onartzeko. Ez gustoko zutelako, batez ere gaixotasuna tartean zela. Orduan, erasoa igar ondoren bueltatzeko asmoz baserrietara junda eta beren ohizko negozioekin jarraituko zuten uste zuten gerratea motza izango zela, zerbait gertatuko zela. Jauntxoen ondasunak gorde eta babesteko hiribildu barruan gelditu ziren morroi eta neskameek berriz ez zuten beste aukerarik. Nora joaterik ez zeuketelako. Jakina da, aliatuen erasoa gehien jasan zutenak herri xehekoak izan zirela. Baina ez bakarrik nagusien ondasunak zaintzen gelditu zirenak. Beste batzuk, bere negozio eta ogibide ziren denda, olatxo, zutegiak, biltegiak, zaintzen gelditu ziren bak ere bai. Hain handiak, hain merkatari importanteak ez zirenak. Gelditu ziren artean, baita ere, apaizak, agintari batzuk, merkatari batzuk ere gertatzen dira, o gelditzen dira. Edozein modutan, ez ugazabak, ez morroiak eta neskameek ez zuten uste ez hiriak, ez herritarrek, eta bertan utzitako ondasunak horrelako sarraskerik jasan izango zutenik. Esan den bezala, Donostiako indarra merkatarietan zetzan. Beraiek bultzatutako ekintza eta negozioetan. Batzuk merkatari indartsuak ziren, Ameriketa eta Europako negozioetan presentzia handiak zeukatenak, adibidez, bankariak ere bai. Beste batzuk sumegoak, bigarren mailakoak, baina haiek ere hiriko ekonomi dinamikan erabat errotuak. Zer gertatu zen sarraskia jasan ondoren? Zeintzuk bultzatu zuten Zubietako erronka? Beti bezala lehen ere agintzen zutenak. Han agertun ziren betiko familiak, betiko agintariak, eta inork ez zuen uste bestela izan zitekeenik. Ohizko alkate eta beste agintariak bileraren buru ziren. Merkatari nagusiak bertan, baserritetik eta inguruetako herritatik bueltatuta abisatu zituen, baina batzuk ez zuten aurkitu ere egin, berbada, hilda ere geldituko ziren. Herrixea berriz, ohiturari, tradizioari jarraituta haien esanetara. Herrixeeko hainbat personek bere heriozekin ordaindu zuten aliatuen erasoa. Merkaterie berriz, beren ondasun gehienak galdu zituzten hori egia da, eta haien artetik askok erasoa edo gero gertatu ziren izurriteen mende ere erori ziren. Nagusien eta zerbitzarien arteko harremanetan ordea egoera oso bitxiak suertatu ziren. Horren adibide, beren ondasun eta osasuna galdutako merkatari batzuen etorkizuna beren neskameen eskuetan gelditu zen. Testamentuetan agertzen diren testigantzen arabera,
Aurretik nagusi izandakoak haien etxeko neskameek atera zituzten aurrera, miseri gorrian gelditu zirelako. Ez zen hor nagusienganako mendeku izpirik azaldu. Alderantziz, beste alde batetik garbi agertzen da merkatari batzuen esker ona. Beraiekin batera irmo gelditu ziren neskameen babesa eskertzeko testamentuetan uste ezineko saria jaso zuten neskame horiek. Hala nola, baserriak, dirua edo merkatari konpainietako bitela edo baloredun agiriak. Donostia berreraikitzeko Zubietako manifestua berriz merkatarien eskuetatik sortu zen, gehien bat. Aurreko egoera zaharrera bueltatzeko asmoak beraiak izan ziren. Hortxe, Birmingham, Familia, Olozaga, Soroa, Etxague, Legarda, Sagasti, Alzate, Barandiaran. Garbi dago beren interesak defendatzeko joan zirela, baina baita Donostiarenak ere. Jende xeak ez zuen besterik espero. Gainera, aipatutako merkatarien ondasunak kinka larrian zeuden. Aurretik aipatutako Barandiaran adibidez, Ameriketako negozioak erabat etenda zeukala, itsasoa ingelesen esku zegoelako, zor handiak zeuzkan, setioa zerala eta. Eta hoiek kitatzeko azkenean, gelditzen zitzaizkion ondasunak ere erabat galdu zituen. Merkatari oso importantea izan da. Beste hainbat, merkatari batez ere neurri txikikoak miserian gelditu ziren, gerrate eta hiriaren suntxiketaren ondorioz. Batzuk gehiago, besteak gutxiago, baina garbi dago denak sufritu zutela eta askok bere onera bueltatzeko betarik ez zutela izan. Zer esanik ez, Donostiar merkatariek berekoiak ziren, ez dago besteri pentsatzerik, eta sutearen ondoren horrela jarraitu zuten. Baina baziren etorkizuna begi modernoekin ere begiratzen zutenak ere. Horren adibide, hiri berria berreraikitzeko planak aurkeztu zirenean, bi talde kontra jarriak agertu ziren. Batzuk, lehengo Donostia berdinera bueltatu nahi zutenak, beren lur eta solairu interesak defendatzeko, nik ez du nahi, nire etxea egon zantokia nolabait ikutu zezaten, beste batzuk berriz, hiri berri eta moderno bat eraikitzeko aukera ikusi zuten suntxiketa ondoren. Proiektua erdibidean gelditu zen, eta beste mende erdi igaro beharko zen, hiribilduko erresiak bota eta Donostian bide berriak eraikitzeko. 1863 urtean, hain zuzen ere, hau da nolabait, labur esan da merkatariek eta Donostien arteko harreman hori nik aipatu duena. Hortxe bukatuko dut. Ondo, gero bukatutakoan galderak egin nahi baituzue, aukera izango duzu. Eta orain laugarrengo hemengo islaria, Iñaki Egaña, eta, nik ez dut ezer esango, ezaguna da, zuek seguru asko denok ezagutuko duzue, liburu asko idatzi ditu, eta gai honen inguruan ere, bai. Orduan, berari utziko diogu hitza, eta... Ez dute nire liburutaz hitz egingo, baizik eta, orain momentu honetan, zirriborro bat egin dut, 10 minutoko kontua denez, 10 bat puntu, dekalogo antzeko bat prestatu dut, nolabait esateko zerk bultzatu nau, ikertzeko, idazteko, 1813ko sarraskiari buruz. Aldez aurretik esango nuke, ez dakit, agian izan daiteke, ez dakit, prestatutako ez den zerbait, baina ortodoxia ez zait bat ere gustatzen, ez gai honetaz baizik eta gai askotaz, eta orduan heterodoxiak hain zuzen ere bultzatu nau, ez? Zergatik onartu behar ditugu bolada batean edo azken bolada batean botatako kontuak onartu behar ditugu ikerketa propio egin gabe eta nik usten dut horrek bultzatu nindula nolabait ikertzeko eta hain zuzen ere idazteko, ez? Eta horrekin hasiko nintzake edo egingo nuke
beteko nuke lehenengo puntua, ez? Egia da, egon direla, beste urtetan, lehenengo mendearen urtemugan esaterako, ospakizunak, era batean, orain dela 50 urtetan ere beste moduko ospakizunak, eta nik usten dut orain dela 50 urtetako ospakizunen itzala oso luzea dela. Zergatik, frankismo gorrian, frankismo garaian geunden, eta horren ospakizunak ere nolabait kutsatu egin zituzten, eta horren ondorioetako ikerketak eta bar, mende iaia azken 50 urtetako interpretazioak, azken finean historia dakigun bezala interpretazioa besterik ez da. Datuak daude, datu objektiboak dira, baina neurri handi batean interpretazio kontu bat dela. Nere ustetan, aipatu dudan bezala, frankismoaren itzala hortan oso luzea da, eta gainera ikusi dugu azken hilabetetan saiakera batzuk egon direla bide horretatik. Militarrak eta armadak nagusiak izan ziren orain dela 50 urtetako ospakizunetan, desfile ikaragarria, ziur aski Donostian izandako handiena, potoloena, eta berpizteko ekitaldiaren aleginak egon dira jakingo dezutenez azken hilabetetan. Zorionez ez dituzte olako desfileak egingo. Bigarren dekalogo honetako bigarren puntua izango litzake garaiko protagonistak, ez? Garaiko protagonista nagusienak, egungo historiak konsideratzen dituen heroiak dira, ez? Egungo heroiak toki guztietan Wellingtonen museoa, 19. mendeko ziur aski Inglaterrako, naiz eta Irlandarra izan, Inglaterrako historiako personai nagusiena, toki guztietatik, Waterlooren borrokaldiaren garailea eta bar, bide batez, esan dezakegu ere, Manuel Rey, Tubenot, Soul eta Donostitik pasatutako general guzti horiek ere gaur egungo Pariseko garaipen arkoaren zintzelatutak daudela, euren izenak, Fletcher, Thomas Graham, Leight eta bar, konderriak eta Leightek badu estatua bat Westminsterren, en fin, Inglaterrako guztiak ere, nagusiak, armadako nagusiak ere, heroiak balira, eta gauza bera gertatzen da Castañosekin, ez? Castaños generalarekin, egungo Espainiako gorenen artean dagola. Hirugarren puntua izango litzakela, gezurra nagusi izan zala garaia horretan, dakigunez, txikizioa ukatu egin zutela bai Inglaterrako armadako agintariek eta baita garaiko Espainiako agintariek. Askotan konparatu egin da, niri konparaketak ez zaizkit bat ere gustatzen, baina Gernikako bombardeaketarekin gertatu zen bezala. Ukatu egin zuten borreroak eurek egindako sarraskia, eta bai Donostiako udalak eta baita Gipuzkoako Foru Aldundien alegin nagusiena hurrengo urtetan izango litzake hain zuzen ere gezurra horri aurregin. Enbaxadoreak bidali zituzten, Espainiara, Europara, eta bar aurri egiteko zen, eta beste aldetikan zegoen esate baterako Wellingtonen hitza, eta Wellingtonek hasieratik esan zuen frantsesek erregin zutela Donostiako hiria. Richard Forrena, Naiperrena, en fin, hor daude idazle ospetsuak horren aldeko tesia mantendu zutena. Laugarren puntua izango da, beti ikertu da Donostiako suntzilketa gauza bakar edo gertaera bakar balitz, eta nik usten dut testu ingurua, garai horretako testu ingurua, giroa eta nazioartekoen giroa funtsezkoa izango litzakela
pixkat ikerketan hausnartzeko eta sakontzeko behintzat. Eta hori saiatu naiz nire liburutan. Tartean dago kolonien konkistak, Wellingtonen armada hain zuzen ere Indiako konkistatik zetorrela, Wellingtonen berak Arthur Wellesley, Wellington dukea, berak egondako Indian egondakoa da, bere anaia esate baterako Indiako lehenengo gobernadorea, eta bar, ez. Europan ere ematen diren garai horretan ematen diren borrokaldiak, Ameriketako independentziaren lehenengo matxinadak Ego Ameriketakoak eta baita Mexikokoak urte horietakoak dirak, beraz fronte asko ez bakarrik Espainiako armadak, baizik Inglaterrakoa, Frantziakoa eta bar. Bosgarren puntua izango litzake, aurrekoaren ondorioetako bat, hain zuzen ere, pasarte bakarra balitz ere hausnartzen da Donostiakoa historian, 1800 eta kaso 1808tik 1813 gertatutakoa Iberiar peninsulan, baina ikusten dut, Aitziberrek esan duen bezala, 18 urteko kontua da, ez? Konbentziotik hasita. Eta konbentzioko ondorioak, konbentzioko oihartzunak izugarriak izan ziren, hor ditugu esate baterako, Godoi garai horretako Espainiako lehenengo ministroen memorietan idatzitakoa, traidoretzat jotzen du edo hartzen du Donostiako udal agindua eta bar. Garai horretan ere foruen aurkako eraso bortitza ere egon badago, fiskalitatearen aurkako erasoa, euskaldunak, eta bide batez donostiarrak soldaduzka egiteko aleginak, garai horretan ez zituztelako egiten, eta beharra handia zituzten, kalkulatzen zituzten 7.000 bat euskaldun lortuko zituztela, bidali behar zituztelako Ameriketako gerretara, ez? Seigarren puntua, dekalogonen seigarren puntua izango litzake, Espainiako historiografia, hagiografia, ez? Lehen galdetu dizut, hitza, ulertzeko, bidaz ejemplares antzeko zerbait ematen du, ez? Askotan, irakurtzen badegu, edo sakontzen badegu idatzitako dagoen gauza askoren artean, ez? Azken urtetan esate baterako baldatu eginda ikuspegia Gerra Zibilari buruz genuen tekstoak eta bar, gauza bera gertatu da Gerra Karlistei buruz eta bar, eta nik usten dut baita ere mereziko lukela garai horretako beste ikuspegi ezberdina, ez ofiziala, hasieran esan dudan bezala, ez ortodoxoa, baizik eta beste gune batzuetatik sortutako edo abiatutako ikerketak, ez? Zazpigarren puntuan ikusten dut funtsezkoena, ez? Zein ezberdintasunak daude, orain dela 50, orain dela 100 urte, orain dela 150 urtetatik egindako ospakizunetan, egindako ekitaldietan eta bar, nik usten dut Jesusek sarreran esan duenaren moduan, edo antzera, fokoa toki aldatu egin da, ez? Nik ez dut esaten ez dela aztertu behar esaterako militarren mugimenduak, agian beste ikuspegi batetik, ez, behartuak herri edo toki arrotzetetara jun behar ziren bai Napoleonen armadako soldadoak, baita Wellingtonen armadako soldadoak, baina nik usten dut orain arte behintzat alboko kalteak, gaztelaniaz esaten den daños colaterales horiek oso gutxi aztertu dira. Eta gaur egun esate baterako, eta nik usten dut tesi bat sortuko dela edo argitaratuko dutela hemendikan hilabete batera edo bi hilabetetara, gaur egun esate baterako jakin badakigu ondorioak ikaragarriak izan zirela, milaka Gipuzkoan, baina 1000 bat edo Donostian tifus
tifusengatik hil zirenak. Esate baterako, hoiek ez dira historiako liburuetan azaltzen, ez? Baina nik usten dut ere alboko kalteak ere, azken finean alboko kalteen atzean dauden gizon eta emakumeak dira, eta ez dira biktimak izan bakarrik militarrak baizik, eta gure kasuan, esan nahi dut, Donostiako garaiko biztanleen kasuak hiritarrak izan ziren, ez? Baita ere nik usten dut, eta, bueno, ez dut esango bateria doz, baina nik usten dut, berreikutzaren, lehen Joseanek esan dakoan hildotik, nik usten dut, enborra adarrasko ditula, eta berreikuntzarekin, hor dago Zubietakoa, hor dago Donostiako merkataritzak, hor daude Donostiako komertzianteak eta bar, baina nik usten dut behar degula beste motako ikerketa bat. Aberatzak egin ziren batzuk, aberatzak tragediarekin, txikizioarekin, adibide bat jartzearren, garai horretan esate baterako, Donostiak dakizuten bezala, etxerik gabe gelditu zen, eta orduan dirua salbatu zutenak, beren jabetzak edo bere ondareak salbatu zituztenek, erosi egin zituzten inglesek erabiltzen zituzten barrakak, eta alokatu zituzten barraka guzti horiek, eta alokairua, naiz eta Donostia txikituta egon alokairua biderkatu egin zan, bider 10. Horrek esan nahi zuen, metro karrato batek 100 erreal balio bazuen, hilabete batzuetara 1000 real balio zuela. Gerra goraipatu egin da, eta goraipatzen da oraindikan, baina nik usten dut gerraren, gaur egun ikusten dugun bezala, munduaren zehar, militarren eta gerren kontuak nolabait hiritar xumeek baztertzen dutela. Astokeri bat, erokeri bat, eta zergatia beti galdetu egin da, zergatik ez zituzten gipuzkoarrek edo espainolek garaiko hitzetan, ez zituzten parte hartu, ez zuten parte hartu Donostiako txikizioan. Nere ustetan, naiz eta batzuk egun berean eman zen San Martxaleko Irunondoko borrokaldian parte hartu, baina deitutako gehienek parte hartzeko, deitutako gehienek alde egin zutelako, desertatu egin zutelako. Eta dokumentu pila badaude, ez bakarrik Foru Aldundien artxiboan, baizik eta Donostiako udal artxiboan, naiz eta aurreko artxiboa erre, baina ondoko hilabetetan ikusten da, bahituta daude guraso askok, anaiak eta bar, oraindikan desertatu zirenak itzuli ez direlako. Eta azkena zergatiak, ez? Milioiko galdera. Zergatia, eta interpretazioa denez, nire erantzuna emango dizuet, ez? Niretzako argi dago mendeku bat dagola, eta Aitziberren hildotik, Aitziberrak esandako edo Batatako hildotik, Komentzioko gerraren edo gerran gertatukoaren erantzuna besterik ez da, ez? Adibide xume bat, Donostiako gerraren gerran Donostian zegoen alkatea Mitxelena zan, Vicente Mitxelena, jakingo dezutenez, Godoiek leporatu zion, errendizioa, tiro bakar bota gabe, Mitxelena frantsesek atxilotu zuten, Baionako espetxera eraman zuten, gero askatu egin zuten, eta gerra kontseilu bat egin zioten. Gerra kontseilu bat egin zioten, eta gerra kontseilu horrek 3 urte iraungo du, eta horren ondorioz heriotz zigor bakarra bota zuen Espainiako epaile batek, eta Mitxelenarentzat bizitza osorako
bizitza osorako inhabilitazioa ipini zioten. Ze gertatzen da Donostiako txikizioaren ondoren? San Bizenten, hemendik gertu egiten dute lehenengo udal batzarra, eta Donostiarrek, garaiko Donostiarrek izendatzen dute alkate Mitxelena berriz. Ematen du provokazio bat dela, baina, detailetxo bat. Oso ondo. Bueno, zuen txanda da. Bai, orduan. Bai, hor. Bai. Mikroa dago horatzean eta orain ekarriko dute mikroa. Bai, kaixo, arratsaldeon. Galdera bat Iñakiri. Bueno, pixka bat setioan egon zena, gutxi gora bera entzun dugu, badakigu, zuei eskerrak. Eta orduan galdera dijoa, ez dakit, zehatza da. Hor, aliatuak eta frantzesa goian, ez? Hor goian. Eta orduan, etorri ziren, aipatzen dugu askotan, portugesak eta inglesak egin zutela setioa, beraiek izan zirela astakeri guztiak egin zituztenak eta bar. Orduan, galdera da, nun zeuden Espainiarrak, nun egon ziren udalostea, kastainoz eta hoiedanak. Eta bigarrena da horrekin lotuta. Frantzesak ez bat ziren ibili, zuntziketan parte hartzen, gero nola bukatu zuten, noiz juntziran hortikan, rollo hori. Labur, bai, baina labur bestela. Josenek esan duen bezala, aspergarria gara. Lehenengo galderari erantzunez, nik usten dut, dekalogorren puntu batean erantzunaren bidea nolabait markatu egin dudala, hala eta guztiz, esan beharra dago, ekainaren 25ean, konpainia bat Gipuzkoak edo Foru Aldundiak sortu behar zuen konpainia hori iritsi zala Donostira, borrokaldi txiki bat, tiro batzuk, frantsesa San Bartolomeko konbentoaren barnean gordetak ziren, Ugarte Mendiak zuzentzen zuen konpainia hori, eta alde egiten dute, eta gero ja etorreko dira inglesak. Esan beharra dago ere, inglesak eta portugesak aipatzen dira askotan, Portugala esan Inglaterrako aliatua, borrokaldi bat ematen da urte batzuk lehenago ematen da frantses eta inglesen artean Portugalen, eta hor, hortikan Inglaterrak soldadu asko behartutak hartuko ditula, ez? Baina Inglaterrako naiz eta konpainiak Inglaterrako eta, Inglaterra, Eskoziako, Irlandar, Portugalar asko ere osatutakoak, baina Britainia Handiko ofizialak, naiz eta Portugalak izan soldaduak, baina ofizial guztiak, Donostian hartu zituzten ofizial guztiak inglesak ziren, edo Britainia Handikoak. Gipuzkoarroiek parte hartu zuten San Martxaleko muga ondoko, muga garai horretan, muga belikoa Senpere inguruan edo Urdazubi inguruan zegoen kokatuta, eta San Martxalen ematen da egun berean, hor bai hartu zuten parte, baina Donostian ez. Zergatia, ikusten dut asko ez ziren, ez, lehen aipatu dudan bezala. Eta ze gertatu zen bigarren galderari erantzunez, frantziar soldadoekin, egon ziren 8-9 bat egun Gazteluan, Donostian sartu eskero Wellingtonen edo Thomas Grahamen armada Donostian sartu eskero Gaztelura atzera jo zuten eta Gazteluan gorde ziren 8-9 bat egun, eta tarte horretan negoziatu zuten hitzarmen bat, errendizioko hitzarmen bat.
sinatu egin zuten, aldaketa batzuk egin zituzten, eta bar, bere euren bizitzak errespetatu behar ziren, eta bar. Soldado gehienak Pasaira eraman zituzten, eta Pasaitik Inglaterrara. Baina garai horretan ere Inglaterra zegoen ia porrotean, porrot ekonomikoa, gerraren kostoa izugarria izan zen, eta orduan askatu egin zituzten, ez bakarrik Donostian atxilotutakoak, baina baizik eta preso asko. Manuel Reyek esate baterako, Frantzian emandako beste borrokaldietan parte hartuko du, naiz eta 2-3 hilabete Inglaterran atxilotu egon, ez? Eta soldadu guztiak askatu zituzten. Hitzarmenean jartzen zuen bezala euren bizitza errespetatu beharko zuten, eta hala suertatu zen. Barkatu, baina ni ez nago ados zuen iritzia, eta ni lortu nuen liburuzka bat, eta Valentzian egina, eta dago idatzita da el dietario edo hemengo general frantzez, eta agian berak idatzi zuen bere aldera, ez? Baina nire kalkuloen arabera, zitioan gaur arte 3.000 pertsona hil ziren. Batez ere, ziren inglesak eta portugaldarrak. Baina, 31ean, eta gu ez dugu ahaztu 8 arte hemen zarrazkeria eta egon ziren egiten, abuztuaren 31ean Espainiarrak egon ziren Donostian, eta izan ziren lehenengoak sartzeko bretzatik. Uste dut, portugaldarrak eta ingelesak zegoen kokoteraino galtzear, eta ia 800 soldadu Espainiarrak hil ziren bretzan. Orduan, hori da, ez da nire iritzia pertsonala, baizik eta hemengo generalaren frantsesaren arabera. Orduan, hemen erabili zituzten teknika militarrak bereziak, eta batez ere izan ziren erabili zituzten bomba berri bat desberdina garai horretan. Orduan, niretzat importantena da bizi gara 2 mende, gezur batean edo itzal batean, eta gure historialariak kontatu digu, Donostia errezen, eta errezen estali zituzten bortxakeriak eta zer gertatu zen hemengo poblazio zibiliarekin. Eta orduan hori adierazi behar dugu, azaldu behar dugu, eta batez ere nahazkeria baten bizi gara. Nahazten dugu gure historia eta gure inauteriak eta gure gauzak. Orduan, zerbait pedagogiko egin behar dugu hemendik aurrera argitaratzeko gure historia eta gure inauteria, baina bi gai desberdina direlako. Bueno, ez gara eztabaida batean sartuko, nire iritzia botako dut. Espainolak ez ziren egon, bretxatik sartu zirenak eskoziarrak izan ziren, The Hope ez dakit izen osoan, eta orain dela hilabete bat egon dira gainera, egon dira oren konpainia berdina, noski baietzez garaikoak, baina konpainiaren berdina, eta egon dira Donostian eta aldez aurretik Gasteizen, ez? Espainiako armadak gonbidatuak. Eta egon ziren inglesezko kanposantuan, gazteluan dagona, ez da garaikoa, baizik eta berriagoa, inaugurazioa behintzat. Garaiko, zuk esaten dezun, estanda egiten zuena, ez zua pizten zuen, estanda egiten zuena, baindikan detonadoreak eta berriagoak dira, eta bala gorria deitzen zioten trikimailu bati, debekatuta zegoen, ez zegoen Geneveko hitzarmena ondoren, baina garaikoek eta baita ere Donostian erabili zuten, eta bai Alabak eta bai Kastainosek esan zuten ez zutela erabiltzen, ez zuten Donostian erabiltzen, baina gero frantsesek eta beste inglesek
baiestatzen dutela, ez? Eta hirugarrena izango litzake espainolen presentzia, ez? Ez da ematen, ez dago, ez da lekuko batek ez du testigantzetan ez da saltzen, inondikan ez da saltzen, norbaitek esan dezake, baina ikusten dut datu ugari daudela eta gero datu guztioi kontrastatu behar direla. Egia da, ondoren, txikizioaren ondoren, bai etorri ziren Andaluziatik eta edo Gaztelatik edo Galiziatik etorri zirela bi konpainia, eta bi konpainia horien zera ofizialak, Garaiko Trinitate, gaur egun abuztuako 31ko kalearen etxetan egon zirela gordetak edo bizitzen, horietako askok eta asko, emaztearekin, seme-alabekin, inkluso gurasoekin, ez? Eta horrek izugarrizko erantzunak eta protestak sortu zituen. Zerbait esateko nik jakunen nuke. Nolabait, ikerketak oraindik hasteko daude. Esango nuke, ez dut uste izan denik laguntza hundirik ikerketa nolabait aurrera eramateko, ez erakunden aldetik, ez unibertsitateen aldetik, eta horrek esaten du, aurten uste genuen hainbeste liburu eta hainbeste ikerketa aterako zirela, ez dut uste agertu direnik. Zoritxarrez, aukera paregabea zen hortarako, eta interpretazio, oin 50 urte edo oin 100 urte atera zirenak eta aterata, gaur aukerako momentua zen hori aurrera eramateko. Eta uste honik orain arteko ikerketak, zerbait aldin badire, abia puntu bezala bakarrik dira, abia puntu batzuk direla. Eta, ez dakit, amasirako edo beste urte baterako, bultzatu beharko lituzke, hainbeste artxibategi nolabait ikertzeko. Nik nolabait hemen sartu nitzaleko, nolabait zeharka sartu nitzen. Hasi nitzen Donostiako 1813 aurrera dokumentu protokolo notarialak egin ikertuz, eta han ohartu nitzen, han ez zijoala inor ere, oinatin dago hori, eta ez zijoala inor ere, eta ez da jun ere ikerketara. Ura, eta esaten dugu, Inglaterrako, edo Pariseko, edo Madrideko, historia militarren kontua ginez, zerbait argutuko luke. Orduan, hori egiteko da. Eta gero, eguneroko bizimoduan, Iñaki izan duen bezala, asko dire. Adibidez, merkatari ziren, esan dugun bezala, berekoia ziren, eta dirua egin zuten, nolabait miseria aprobetxatuz, dirua egin zuten, hori egia da. Baina alokairu oso garestia jarri zituztena, parrakak adibidez, etxe txoiek, zurezko etxe txoiek egintakoan, alokatzen zituzten diru oso haunditan. Baina gero, alokatzen zituztenan, alokatu zituzten beste lagun batzuk, hor bizitzeko, eta haiek ere aprobetxatzen duten nolabait egoera txarrori, jente beste batzuk ere negozioa egiteko. Orduan, dane parekoak ez teki dira, baina gauzoiek asko argituko dituzke, garai hartako bizimoduari buruz. Hori ere, uste dut, nolabait osagarria dela eta interesgarria dela, hori besan nahi bakarrik. Galdera baten, azpiazu. Bi kontu edo bi alotuta daude, baina hor esan duzu edo konpainia Gipuzkoana Caracas aipatu duzu, hori gaur asko kuestionatu egiten dut eta beste batzuk goraipatu eta hor badago gora bera ikuspegi diferentea gai horren inguruan. Bestalde dago, historialari batzuek diozue testigantzak ez dutela zer ikusik erreparazioarekin izan zela dirua biltzeko motibo bat, aitzakia bat, eta horregatik egin zituztela. Testigantzak egiteko idea norena izan zen, eta nola ikusten duzu erreparazioan kontu hori bai edo ez, eta alde batera gero azkenerako konpainia Gipuzkoana Caracasi buruz zer idea duzu? Bueno, konpainia Gipuzkoana Caracas hemengo negozioa hundienetakoa zen. Eta Donostiar asko, merkataria noski hor sartuta ziren,
Eta nik uste dut, herriaren onerako zen, adibidez hemen jartzen badute, fabrika handi bat, hainbeste lanpostu sortuta, mesedegarria izango litzateke, eta uste dut konpainia Caracas ere hortan, dirua zeintzuk egiten zuten, noski, kapitaldunak, dirudunak, ikizuten dirua, hori gaz dago, baina horrek postu sartu izuzten, bai marinelak, bai jango Ameriketan, Caracasen eta inguruan, eta lana ikizutenak, hori bai. Hor betik egongo dira diferentziak esanaz, hauek ona dire, beste dire, gure burgesa ziren eta berekoia ziren, hori ez da ukatzerik. Baina azkenean, mesedegarria ere, herri orokorrentzat ere, mesedegarria izan aitekela. Gero, testigantzai buruz, nik nolabait ez ditut gehiegi ikertu, ustez, horiek oso ezaguna zirela, eta orduan beste alor batzutara jodut, beste ikerketa batzuk egin ditut. Baina testigantza nik ez ditut erabat nolabait dudan jartzen. Testigantza dukate arrisku txiki bat, ez jenteak ze jaso zuen testigantzatik entzutako, batez ere ikusi zutena egia, hori egiaztatzen da. Entzun zutena behar bada, hori eztabaidagarria izan daiteke, esan dut, posibilidade bezala. Ez dakit, portugesak esan dutela, eta bestea, eta portugesak zegatik esan zuten hori, ze gertatu zen portugasek esan dagoakin, nolabait batek agindu zuela hau egiteko, beste egiteko, gero egia ikusita ez zuen hori bete, ez zuten ez Donostia dana erre, nolabait Trinitate kalea, ez zuten erre, ingelesak ofizialitatea hor zidelako, eta orduan ikusten dira freno jartzen zutenak ingelesa zirela, besteai nolabait usten dute. Eta gero, nolabait, testigantza horiek onak izango ziren, baliagarriak eta izugarrizko balioa dute. Gero, portugesak, behar da, ez da jentia bildurtzeko edo behar da, diru ateratzeko eta holako zer batzuk, ez ote diren, testigantza batzu dire bakarrik gaina. Oso aberatsak, batzuk behar da, ez da baiagarria, nire ustez. Orduan, ez dakit, nolabait iritzi desberdinak egon daitezke, baina betik esan dazko, historia handiok egiteko dagoela, testigantzak nolabait serio hartzeko eta nolabait fundamentu handiegin hartzeko, beste ikerketa batzuk egin beharko lirakela, ustez, Bai, zen. Bai, hor bat. Bidaz, etzu. Ez, lehen, aitzen da? Bai. Ez, lehen hortik aipatu denean espainolak sartu zirela lehenengoa, eta ez da gizaz. Ez, horri buruz, niri oso xelebre egiten zait, nik uste dut, britanikoek interesa handia eduki dutela, esateko Donosti hartu zutenak haie bakarrik izan zela. Zen gauza xelebrea dago, garai hartako egunkarietan etortzen dira, hil diren ofizial guziak, ofizialak, soldadoak aia pleina, baina ofizialen izen guziak datoz, eta hor datoz, abuztuaren 31an hil ziren guziak, ez? Baina gero, aparte daude Donostia hartu zutenak. Donostiako serian hil zirenak. Zergatik interes hori justo apartatzea, egun berean izan zen, abuztuaren 31 asko hil ziren, hemenan eta inguruan, eta hemen bertan inguruan. Baina justo apartatzen dute eta sail berezi batean jartzen dituzte, Donostian, bertan barrenian hil zirenak edo ez dakit zerbait baldin badakizu horri buruz edo zergatik edo, baina nik ikusten dut pizkat interesa nolabait esateko haie bakarrik egin zutela edo ez dakit olako zerbait. Bai, nik, heldu nahiko honioke simbologia duen garrantziari begiratuta urgulen dagoen inglesen hilerria dela eta uste okar espanago 1873an ez dakite liberanen alde jokatu zuten inglesen, omenez dela edo,
Baina haratago joan da, imaginatzen dut, garai hartan maintza familia militarrak bazutela jarraipen bat, eta 50 urte pasa ondoren sarraski honetatikan, beste zeregin baten lagundu omen ziotelako garai hartako Donostiari, halako hilerri bat hor egotea, ea zer iruditzen zaizuen, simbologia horrek nahi behintzat mina egiten ditor pasatzerakoan ikustea hor dagoen montaje ikaragarri hori. Ni uste norbaiten izatekotan, 1813an hildako Donostiarren omenez izatekotan izan behar zuela. Eta Donostiak ematen du aurpegi bat kai aldera, baina nik ez dakit atzerritarrak etortzen direnean eta paseatzen dutenean, oso gustora ikusiko dute bere burua hori islatua, eta pentsatuko dute nolabaiteko mesedea egin diotela gainera Donosti honi edo Donosti ari. Eta nahi behintzat iraingarria iruditzen zait hilerri hori. Neri ere bai, baina nik esango nuke gaztelu osoa kanposantua dela. Gaur egun, uda honetan egon dira institutoko ikasle batzuk indusketak egiten, altxatu dituzte, ez dakit, 6-7 bat korpu, edo gehiago, baina nik usten dut, itxuz joango baziran gazteluko beste toki batetara, aurkituko lituzkete ezur gehiago. Niretzako behintzat gaztelu osoa hilerria da. Lehen esan duten bezala, 3.000 hildako egon zirela, segurazki izango dira militarrak guztiak, frantsesek bereak ere nunbaiten lurperatuko zituzten, inglesak eta portugesak lurperatu pilatu egin zituzten bulebarrean, eta foru aldundiak jarritako 520 bat langilek erre, eta gero konponketa batzuk egin zituzten, baina aste baten zehar erre zituzten, eta Inglaterrako ofizialak lurperatu zituzten San Martingo kanposantu batean. Ez zegoenean baizik eta erosi zuten edo, ez dakit erosi edo. Eta gaur egun, arrazoia dezu gaur egun, urgulen dagoen inglesen kanposantua edo hilerria, ematen duenez, lehenengo karlistatakoa dela, eta ezagutzen duguna eraiki izan 1924an. Ospakizuna egin zan, eta bar, beraz, ezagutzen dugun kanposantua nahiko berria da, ez ditu ez da 100 urte. Baina, ematen denez, bertan erabiltzen zituzten eta erabiltzen zuten gunea lurperatzeko karlistedetako hildakoak, inglesen aldekoak, eta akaso, baten bat edo inglesa sana, baina zuntxiketa eta gero, zen eta gaztelua frantsesen armadaren esku zegoen, ez? Aurrekoa nik noski baietz, irengarria iduritzen zait, eta gero bigarren gaiari erantzutez nik esango nizuke hori. Niretzako, nire usterako, gaztelu osoa kanposantu erraldoi badala. Niretzat, ingleseko hilerria, Bodrio bada, eta bere lapidak eta hori baita ez, baina Bodrioagoa da goiko gortorlekuan 150 urte errena ospatzeko jarri zituzten plaka bat. Eta plaka horretan ipitzen da ejertzito, portugaez, ingles eta espainola eri esker lortu genuen sartzea Donostian konstituzioi espainola eta hori ez. Eta plaka hori niretzat da gezurra bat eta mingarria eta posible baldin badakentzea edo horrelako gauza, pues, importante izango da. Eta baita gertatu zen gauza bera konstituzioi izenarekin. Hemen zen plaza berria eta horrelako gauza, eta importantena izan zen ejertzitos espainoles, portugueses eta ingleses juratzea konstituzio Espainiar
espainola Donostian, eta hori gertatu zen irailaren 15ean. Lehenengo gauza, orduan, gauza batzuk izan ziren por imperatibo legal eta gertatu zen hemen, ez? Horatzean daude zinegotzi batzuk eta zinegotzi izandako batzuek ere erantzuna. Beste galdera bat nik egin nahi diet literatura idatzi duten hauei, eta galdera, Agustin, zu oindala hauen 20 urte zerk bultzatu zintuen hori, Murugarren irakurtzera eta testigantzak irakurtzera, eta pixkate berezia da, ez? Ni naiz historialaria, eta ez dut hemengo kideek bezain bat ikertu gure historian, ez eta hurbilenekoa eta interesatua egon berartan. Lehen erantzuna da, ni abuztuaren 31 kalekoa naizela, eta txikitan horren berri hori zertatik eta nondi zetorkian espaldimanekien ere, gogoan dut, efemeri bat, lehen Iñakik gogora arazi duena. 1963ko desfile arranditsu haiek, eta 12-13 urteko mutil-koskorra nintzen, eta zer gehiago, ez du mutil-koskorra zeranean, eta holako gauza arranditsuak ikuste baino, gogoan dut Highlander eskozezen beren kilt horiek, guri oraindik behintzat ridikulo xamar iruditzen zitzaizkigunak, eta oso gogoan dut, honea Mollara edo etorri zan buke insignia, Portugaleko izugarrizko fragata edo belauntzi bat zen, eta hango guardia marina haiek eta nola desfilatzen zuten, eta mutil-koskorren zeratan, hori ez da, interes orduantxe, hasi nintzen, hori zer ote zen eta pixka bat jakiten. Baina, gero, Murugarren jaunak, hain zuzen ere, Luis Murugarren historialariak eda, seminarioan aipatu zigun, Donostiaren zuntxiketa eta erregeta, eta ni orduan, 15 edo 16 urte, eta orduantxe, zure kalearen izena entzunda eta horrela, orduantxe jarri nuen arreta pixka bat gehiago, eta gero, liburu hori irakurri nuenean, erabaki nuen, horri buruzko alako fikziozko, denboraren tunelean barreneko alako ipuin moduko hori edo egitea. Norberaren oroitzapenak eta datu historikoak edo pixka bat uztartuz. Maila sakonago batean, behar bada izan daiteke oso metaforikoki oso erakargarria eta unkigarria iruditzen zaidala, horrela, suntsitua, erasotua eta bidegabekeriazko izugarrikeriak pairatu dituen herri, hala ere bizirik jarraitu nahi duen bateko partaide sentitzea, zuek bezalaxe, eta hain zuzen ere, erregabe iraun zuen kale bakarrego izan izatea. Horrek, nola baiteko, ez dakit, motivazio, ez dakit, poetiko nahi bali baduzu, edo bat eman zidan, eta hala. Eta, por cierto, ez dakit, nire adin ingurukoak baldin bat zure, eta hemen parte zarrekoak, eta lehenko gunean, arrebegin eta eztabaida bat izan nuen, eta hori argitzen laguntzen dira zuen. Nik gogoan neukan, gure kalean, abuztuaren 31an, egiten zirela, alako jai batzuk edo zerbait, zirkulo riojano kantolatutakoak. Txokolatadak, neskamotil koskorrentzat, eta gero buru handiak eta erraldoiak, eta goratzen ez, karanina izeneko oso gaiztu ez dela, harek pusik garegin ez ezik, makilarekin jotzen bai gintuen,
Baina ez, Arrebek esan zidaten, etzala hori abuztuaren 31koa, baizik eta beste jaiekon, San Bernabe edo, ez dakiz zer, Errioxako zea hori. Eta, bueno, badirudi, urte askuan, parafernalia militar handi oso horretaz aparte, gure historia, herritaren historia, bazterrean edo azturan egon dela, eta horregatik, pixka bat, nire aportazio koskor txiki hau izan zen, hori, herritar baten edo batzuen ikuspuntutik zerbait kontatzea. Bai. Aparte, esan duzun, 1970etan udaletxeak argitaratu zuen liburu bat, Historia de la Reconstrucción de San Sebastián, nun dana dago barru. Manifesto guztia, dena dago. Eta hau da, 63an, 150 aniversario. Eta hau da ere, momentu hontan, argitaratu Historia de la Reconstrucción de San Sebastián. Dokumento guztiak dago barruan. Eta ere, bazeon, 1963an, hitzaldiak eta gauza oso onak. Nik zaharra naiz eta horrexegatik egon nintzen hitzaldi horietan. Ez bakarrik festejo horiek, baina baita beste gauzak egin zuen. 1963 eta 63an. Bai, nire testigantza eman dizut, nik orduan 13 urteko mutilkozkorra nintzen, eta nik bakarrik gogoan daukat hori, desfileak eta gauza horiek, eta geroztik. Hori Artolarena izango da. Artolarena da, oso liburu ona da, eta garai horretan liburu asko argitaratu ziren. Aurten nik pentsatzen nuen, Joseanek esan duen bezala, ez? Asko argitaratuko zela, baina laukatu izan gera, ez? Ezkenean, baina garai horretan liburu asko bekak ere eman ziren, eta gero editorea aurkitu zuten. Gaur egun editoren mundua dago, naiz eta gela honetan editore bi ikusi, baina editoren munduan pikutara dijoa, garaian aurrezki municipalak argitaratu zituen beka baten bidez edo ez dakit nola, baina argitaratu zituen bilduma oso bat horri buruz, eta oso liburu honak daude. Zuk aipatzen dezuena da Artolarena. Bai, leheno Aitziberrek zerbait esan du, berak zerk motibatu zuen. Bueno, zerbait idaztea nahi baduzu. Zer bultzatu zaituen novela hori idaztera? Ez, nik lehen hori aitatuen, nik adibidez, nik uste ez jakintasunak eta jakinminak, eta egia esan pena mantzin, honi buruz ezer ez jakitia, ezer. Gure garaian, bai ikastolan institutuan estudiatu ginunen da, inoiz ez zuen ezer aitatu da, ni zarautzen bizi naiz, 25 kilometroa bizi naiz, ez dakit, Donostian gertatu zen, baina irutzen zait, Gipuzkoar guzti joantzade bai, jakin biharko ginuken zerbait, dala, gure historian parte badala, ez? Eta, bueno, egia esan, pena amateit, oain arte, ezer ez jakitia, eta, ez dakit, hezkuntza mailan nola, nahi bentsatetzait dela ezer iritsi, eta, bueno, pertsonalki, enaiz historialaria, baina historia zalia bana ez da, irutzen zait, inguruan zerbait euki baldin manun, bai iritsiko zitzaitela. Egia esan, guendikan konturatzen naizena da, dazkaula gure historia hori ez dakaula, ez deula asko ezautzen, eta guendikan asko daula aztertzeko. Eta, bueno, holako mendeurrenak eta holako gauza, hori bultzatuko baldin bau, eta hori gure ganatuko baldin badeu, egia esan garrantzitsua irutzen zait. Bueno, beste galderarik ez badago, parte hartzaile hauei txalo bat eta...
Eta hasieran esan dut eta berriro esango dut. Orain, 9:00etarako dago jarrita ordua, kainonetan kantatuko ditugu bertsoak, garai hartago bertsoak. Batzu dira orain dela egun urte aurrena izan zenean egindakoak. Eta gero, larun batean, gure partetik, beste gauza gehiago badago, hori ikusiko duzu, guk antolatu ditugun gauzen artean, da gero antzerkia, larun batean 11:00 Plaza Berrian, bai? Guk Plaza Berria esaten diogu, nahi dugulako, pentsatzen dugulako hori dela bere izena, eta hor gabiltza, burrukan. Bilbon Plaza Berria dute, Gasteizen Plaza Berria dute, Gaztelu Plaza dute Iruñean, ez zuten nahi izan beste izenik, eta guk, denborarekin, denon konsensuarekin lortzen dugun. Plaza Berrian izango da, 11:00 larun batean, herri antzerkia, eta gonbidatuta zaudete denok, aurkiak egongo dira, baina uste dut denotzago nahikoaz direla izango, orduan, 10:30. Ez, 10:30 dago jarrita gure programan, eta 11:00 dago jarrita udalak jarri duen programan. Orduan, pentsatzen dut azkenean, bitarteko bat izango dela. Alegin dugu gara, ahalik eta azkarren ipintzen. Eskerrik asko etortzegatik.